Eta gaurkoan, hilabete honetako hitzordu nagusi baten inguruko elkarrizketa izanen dugu, korrika dagoeneko hemendik gutxira hasiko da, beraz hementxe dugu Nafarroako koordinatzailea Asier Biurrun, arratsaldeon eta ongi etorri xaloa. Bai, zuei ere. Bueno, zer moduz hasta azkeneko prestaketekin? Bueno, dena antolatuta daukazue? Bagoaz. Dena antolatuta, ez dizute gezurrik erranen aurten hemen Iruñan izanen du amaiera, eta horrek lan estra bat ere ekartzen du, baina ohiko gauzak bukaera kenduta bai dena ja antolatuta dago, eta azken eguneko kontuak ere nahiko bideratua, baina gauzatxo asko lotu behar dira eta horietan ari gara orain. Korrikak prestaketa handia, ez? Eskatzen. Badu prestaketa handia. Pentsa bere garaian hasi ginenean ibilbidea pentsatzetik errepidera joatera, eta gero 11 ekitaldi ere antolatu behar dira. Oso, ibilbidea dagoeneko itxita daukazue? Bai, ibilbidea aspaldi itxita eta hori ekainetik edo iraietik erabate itxita, eta orduan horren gainean aritu izan gara egun hauetan. Oso ongi. Batzuk, izanen da 20. korrika honen leloa, zergatik aukeratu duzue izen hori? Bai, izen hori aukeratu dugu, bereziki aurtengo korrikak hitz egin nahi dizulako zuri, ez? Pertsona zuri hitz egin nahi dizu korrikak, eta hain zuzen ere zuk urratsa eman dezazun hizkuntza berri bat ezagutzera, mundua bertze modu batez ikustera, mundu bat ezagutzera eta ezagutzeko, eta kultura bat ezagutzeko, ez? Horrela, zuk hurbilduta bat izanen zara, hizkuntza, kultura eta mundu horrekin bat egite duzulako, eta komunitatea osatuko dugu, ez? Batzuk hori osatuko dugu. Hor, komunitate horretan, esparrua handia da, baina guk bai azpimarra jarri nahi izan dugula bereziki euskaltzale horiengan, ez? Urratsa emateko iruditzen zaigulako errazago dutela, eta aitzaki gutxi behar dute gure ustez batzuk osatzeko. Eta gainera, AEKak ere azkeneko matrikulazio kanpainetan hala egin du, ez? Bere matrikulazio kanpainetan xede talde bat izan du, eta xede talde horretan garrantzitsuenetarikoa hori izan da, eta horren segida, ez? AEKako matrikulazio kanpainak edo korrika bera, bada lotzen den zerbait, eta hori dena bildu nahian. Urtero pertsona batzuk komentzen dituzu, aurten nori egokitu zaie? Bai, aurten bere garaian, afari baten bueltan, edo bazkari baten bueltan, korrika ideia pentsatu zuten, edo ideia bururatu zitzaien, errespeto guztiekin txoro horiek omenduko ditugu. Hain zuzen ere, 20. edizioa iritsita, iruditzen zitzaigun, beti aipatu ditugu, beti izan ditugu gogoan, baina bazela garaia, nolabaiteko gorazarre bat egitea, eta hala egin genuen Fikoban elkartu ginen, familia izan zen, asko ezaguna ginen, eta beraiei errekonozimendu hori egin, ez? Begira, 20. iritsi gara, zorionez, kristoneko festa delako, zoritxarrez bere garaiko aldarrikapen horiek berauek gaur egun baditugulako eta egunean daudelako, baina zuen ideia honi esker AEKak ere bizirauteko aukera izan du. 20 edizio hauetan asko aldatu da korrika? Bai, asko aldatu da. Nik ez ditut guztiak ezagutu, bai argazkiak ikusi ditut, eta soilik grafikoki ikusten dena asko adierazten du. Nik gustatzen zait argazkiak ikustea, eta pixka bat hemerotekara jotzea, eta holako gauzak ikustea, eta lehenengo korrikan ez genuen espetorik, holako dorsale batekin, pegatina batekin atera ziren, korrika flota deitzen duanak, edo hor ateratzen den furgoneta horiek guztiak ez zeuden, dena jendea jarritako kotxeak ziren, afitxak edo kartelak jarrita. Orduan, irudi aldetik zegoena, nik eramanen duke arlo guztietara, ez? Lehenengo korrikatik ona antolakuntzan nabarmen aurreratu dugu, asko ikasi dugu, asko ikasten ari gara, naiz eta 20. izan, askotan eserritarratu duzu, ematen du lehenengoa dela, ez? Gauza berriren basortu eta igual gerri hori ez duzue ateratzeko, beti ateratzeko gaitasuna dugu, ez? Baina
baina egia da ikasten dugula, eta teknikoki asko aldatu da, bueno, pues, medioak ere aldatu diren moduan, eta bereziki nik uste dut azkenerako utzi dut, baina handitu dena da parte hartzea, parte hartzean ikaragarri aldatu da, eta parte hartzearen kalitate eta kualitatiboki eta kuantitatiboki. Ze, bueno, uste dut 20. ediziora iritsita, guk ez dugu inoiz kopururik eman, baina, bueno, pues, pasatzea izkiguten kopuruak ikaragarriak dira, parte hartzeari lotuta, baina gero jendeak nola espero duen, 20. kasu honetan ez, iristen ari denean nola galdetzen duen, nola hurbiltzen den galdetzera jendea, nola mobilizatzen den horren inguruan karrera iritsi baino lehen, hori ikaragarri aldatu da, eta babes soziala bereziki, eta instituzio mailan ere, bueno, pues, dagoen babes hori ere urtetik urtera handiagoa da. Eta orain falta zaiguna da, hobetzeko edo aldaketa handia somatzeko, benetan eskatzen ditugun helburu horiek lortzea, ez? Ze argi dago euskararen normalizazioan urratsak eman direla, egoerak zentzu guztietan oso bertzelakoa da, ez, egungoa. Baina, bueno, oraindik egin behar izatea korrika helburu horiekin, arrazoiren bat badu, ez direla horren bertze aldatu kontuak politikoki. Aurrera pausak eman direla aipatu diguzu, baina zeintzuk dira oraindik bete behar diren helburuak? Bueno, nik adibidez jarriko dut orain Purian dagoen gaia hemen Nafarroan, oraindik ere nafartarrok eskubide desberdina ditugu hizkuntzari dagokionez, segun eta non bizi garen, zu ezin zara hasi iparraldetik eta jaitsi hegoaldera euskaraz hitz egiten, segun eta non zauden batzutan euskaraz egiten ahalko duzu, beste batzutan egin beharko duzu erderaz edo euskaraz, eta beste leku batzutan gazteleraz egin beharko duzu, ez. Orduan, horrek ere urte asko dauzka eta hori aldatzeko dugu, ez. Nik uste dut azalpen honekin eramaten aldugula Euskal Herri osora, leku guztietan txakurrak oinutsik, egoera, ez. Baina hor eman behar dugu buelta hori, eta hori da aldatu behar dela, ez, behar dena barkatu. Euskara ofiziala izan dadila Nafarroan, Nafarro osoan, baina Euskal Herrian, eta hala tratatua izan dadila, ez. Ez dadila izan, Euskaldunak kalera atera behar dugula, aldarrikatzeko gure eskubideak, baizik eta eskubide horiek berme bat edukitzea eta normaltasunez bizi ahal izatea. Honen arira, korrika urtea denean 11 kontu egiten dituzu eta aurten adibidez dokumental bat argitaratu duzue. Zeintzuk dira dokumental honetako protagonistak eta zergatik hautatu dira 4 pertsona hauek, dago ideia bat, ez? Bai, hor, guk dokumentala korrika guztietan ideia da dokumentala egitea, gero kanpaina aurrera da joan ahala, batzutan dokumental itxura du, bertze batzutan ez. Aurtengoan lortu dugu dokumental bat izatea, eta ideia oso simple batekin batzuk lehen azaldu doan edo azaltzen saiatu naizen markatu, ideia hori, ez? Guk islatu nahi izan duguna da jendeak nola bizi duen euskara, ez, kasu honetan, euskara edo hizkuntza, baina guri interesatzen zaiguna da hizkuntza, ez. Horretarako, saiatu gara arlo desberdinak edo bizipen desberdinak dituzten 4 lagun pantailara ekartzen eta dokumentala bat osatzen. Benetan dokumentalak ikaragarri merezi du, ze jendeak barrutik hitz egiten du eta kontatzen du zer suposatzen dion berari euskara, ez. Dokumental honetan, baditu batetik Ander Larunbek parte hartu du, Dani Alvarezek, Labasuk barkatu eta Amaika Etxeparrek. 4 lagun hauek kontatzen dutena nik uste dut badela kalean topatzen alduzun zerbait. Batek hitz egiten du rap mundutik nola erabiltzen duen hizkuntza eta nola txertatzen duen hizkuntza, bertze batek igual nola eman duen urratsa euskara ikasteko, orain bere bizitza nolakoa den, Anderrek erraten du, ez? Berak etxeko hizkuntza duela euskara eta inglesa, ez? Bere alabari inglesez hitz egiten dio, berak bera eskoziarra, berak aurkezten du bere burua, erdi eskoziarra, erdi iruindarra, okerez banago, eta orduan hortik helduta, berak alabari egiten diola inglesez, beraz aita hizkuntza alabak dauka inglesa, amak egiten duela euskara
eta ama hizkuntza euskara du, bueno, beraien arteko harremana euskaraz da, bueno, hor kontatzen ditu xeleberkeri horiek, ez? Iparraldeko maikak, bueno, hainbat zertzela egiten ditu, bai, bueno, bera artista da, bertze gauza batzuen artean, nire dakidan arte, eta nola antzeslanak egite dituen euskaraz, zeate ireki dizkion, eta gero, bueno, Dani Alvarez, igual ezagutuko duzue, batez ere bereziki suposatzu bere abotsa. Berak kontatzen du, ulertu nahi duela hainbat kontu, eta hainbat kontu horien artean, adibidez, Sutagarren aipamena egiten du, bera zale amorratua omen da, eta berak ulertu nahi dituela letra horiek, eta letra horiek ulertzeko, euskara ikasi nahi duela. Eta oso, gauza bitxi edo niri gustatu izan gauza bada, berak aipatu zuen. Ze ni elkartzen izenean lau lagunekin, amorrua ematen dit lau lagun horiek hizkuntza aldatu behar izatea niregatik, ez? Ni euskaraduna ez naizelako, ez? Eta, iruditzen zaitu oso pentsatzeko modu egokia, ez? Gainontzekoak ere bai, ez? Eta errandu dana, nik uste dut dokumentalan ikusiko dugula eta entzunen dugula euskara hizkuntza bizitzeko hainbat modu, eta lau, kasu honetan, baino izaten aldirela kalean daudenak, eta norberak gero berea du, eta dokumentala ikustu zuenean ikustut, ematen zula zer pentsa eta zukerran, nik horrela bizi dut edo... Bai, bakoitzak baudela bere realitatea, ez? Hori da, Euskararekiko. bai. Osongi. Bueno, dokumental honetaz gain ere, ekitaldi pilo bat antolatzen dituzue, bai korrika aurretik batez ere, ez? Orain arte zeintzuk izan dira egindako ekitaldi esanguratsuenak. Bai, hori da, guk korrika kultural antolatzen dugu korrika baino lehen, eta gero korrika kulturalaren barnean ez dauden hanbaika ekitaldi ere egiten ditugu, normalean korrikaren baitan, korrika pasadelako herritik, igual lehenago festa bat, edo ondoren orduaren arabera, hori normalean hala izaten da. Korrika kulturala, ia bukatzear dago Nafarroan, bi arlo beriztuko nituzkenik, batetik estreinaldiak direnak, eta estreinaldietan, adibidez badugu Kepa Junkeraren ekitaldia martxoaren 25ean izanen da, arratsaldez, ez dokiru antzeslana ere eman dugu, por cierto oso antzeslan polita, musikarekin egiten duten obra da. Erradikala gara bertso emanaldia ere eman dugu, bikote batek egiten duena, eta gero Kukaik egindako dantza ikuskizun baten inguruko dokumentala ere eskaini dugu, hor dokumentala eta dantzak ikusteko aukera zuen. Horiek okerez banago eta baton bat hasten ez baldin bazait, izan ditugun ekitaldi estreinaldiak, ez? Nolabait urtero saiatzen gara korrikarekin estreinaldiak egiten kultura arloan. Eta gero, auzo eta herrietan antolatzen diren 11 ekitaldi, hasi bertso poteo batetik, egun osoko festa kulturaren inguruan, dokumentalaren aurkezpena leku askotan egiten da, eta hemen sartzen dugu, kokatzen dugu korrika kulturalean, eta gero korrika iritsiko denean, burura datorkit Zangozaldean asmoa dute jai erraldoi bat egiteko, gero norberak ikusiko erraldoia zer den, musikarekin, eta aprobetxatuz asteburuan pasako dela, eta kendu gabe gainontzekotan ere, soilik korrikari ongi etorria ematea, kristoneko jaia da. Osongi, berrikuntzarik baduzue aurtengo edizio honetan? Berrikuntzak badira, nik uste dut korrika guztietan berrikuntzak badaudela. Izaten alda filosofikoki karrerak edo korrikak dakarrena, eta edo izaten alda kolore aldaketa bat eta pixkat kanpainak daukana. Gero guk baitugu poltsikoan hainbat sorpresa edo berritzaileak izaten aldirenak, baina poltsikoan ditudanez, hortxe gordeko ditut eta bere garaian jakinen dituzue, baina bai, espero dugu, 20. korrika gogoan edukiko duela jendeak batzuk leloa duelako eta zirkorrika bestia duelako, Otxandion hasi eta Iruñan bukatu zelako,
baina baita, hainbat ekimen izan zirelako, horietariko bat izaten alda, omenduak korrika sortzaileak izatea, ez? Baina, gero bertze gauza batzuk ere saiatuko gara bero horregatik gordeta gelditzen den. Entratuko gara, ba. Bai, espero. Nafarroan, noiz sartuko da, korrika? Askotan, ez? Sartuta atera ibiliko. Erran dizuet, otxandion hasiko da, 30ean, eta hurrengo gunean ja Nafarroan izanen dugu korrika, Lizarraldetik sartuko da, eta hor izanen dugu 31tik irura, eta egingo du, nik horrela marrazten dute maparen gainean egiten dolako, baina Lizarralde guzia, Izarbeibar, Artasoa ingurua eginen du, Geisteko Lodosara, Erribera Tuteratik pasata eginen du, eta gero larunbat goizean egonen da pixkat Tafaialdean, Tafaialde guzia eginen du, eta larunbat arratsaldean Zangoza, Pirineotan zehatzeko. Eta hurrengo batean hirura arte erran dut, baina bian berez irtengo da iparraldera, eta iparraldetik berriro sartuko da Baztandik, horre eginen du Baztango zonaldea, Zubietatik pasa, Basagurua, Larraun eta Araitzaldea, eta hori izango da, pixkat, lehenengo etapan egiz eta mozketa txiki bat eduki horre lurraldean, baina Nafarroko lurraldean, erran nahi dut, baina hori izango da lehenengo etapa, eta gero bigarren etapaia bukaerari begira, Sakanatik sartuko da, Sakanari tokatuko zaio gaueko 11:30 aitzinera, gutxi gora bera, ordutegiak igual lehenago da. Larunbata izanen da mugitua, ez? Bai, Sakanan oso mugitua izanen da. Eta hor, zeharkatuko du Sakan osoa, Iruñerrira sartzeko, ze, 9:00 12:00 Sarasate Torridean egon behar du. Iruñan gutxo gara bera, ez ordutan sartuko? Iruñan 4:00 aldera sartuko da, igande goizaldean izanen da, sartuko da Berrezarretik, hemendik sartuko da, eta Iruñerri guzia eginen du, pentsa, 4:00 hasi Iruñerrian, eta 12:30 bukatu, 8 orduko ibilbidea du, baina, barkatu. Hortik Noainetik pasa behar dugu, Arañain, Mutiloa, erran nahi dut, Iruñetik kilometro batzutara badaude hor herri batzuk, eta Soaretik adibidez pasako da, inoiz pasa ez da lekua da, hemen Iruñerrian, eta gero Kogoioa, usten bai gazue horrela hitz hori erabiltzen, Kogoiotik pasako da, Iruñerria, hemen daukagun Antxoain, Burlata, Sarriguren, hori guztiak eta astu zezkidanak, luze jotzen alduelako, eta Iruñerri guztitik pasako da, Ezkabatik ona dagoen Iruñerri horretatik, eta Iruñeko auzo guztietatik pasako da. Osongi dena den Nafarroan beti Erriberatik pasatzen da, ezta? Bai, badakigu oso zaila dela urtero gure herritik pasatzea, ez? Bai. Baina Erriberatik adibidez beti baduzu hori hitzordu oso Bai, Erriberan hitzordu berezia eta nahitaezkoa, baina Erribera bezala gainontzeko eskualdeak. Guk korrikak beti bisitatuko du euskaltegia dagoen lekua, euskaltegia dagoen lekua bisitatu beharra dago, jendeak korrika egin behar du inguru horretatik, ezagutu behar du non dagoen euskaltegia, eta hori da, ez motibatzeko urrats hori eman ahal izateko kasu honetan 20ean batzuk izatera pasatzeko. Eta gero saiatzen gara ahalik eta herri gehienetatik pasatzen. Ezinezkoa da, Nafarroa oso handia delako. Aurten pasatuz baldin bada saiatzen gara hurrengo urtean pasatzen, adibidez oso adierazgarria da Pirineotako bailarak, ez? 2 bailara dira eta erdian mendi bat dago, orduan edo batetik pasa edo bertzetik pasa. Ezin da urtero, aldi oro bietatik pasa, oso zaila kilometro asko direlako, eta bertzenaz korrika zentralizatu beharko genuelako Nafarroan eta gainontzeko herrialdeak ahaztu, ez? Orduan, urte batean bailara batetik, bertze batean bertzetik, eta hori. Badira herri batzuk oso zailak edo ezinezkoak direnak, igual kilometro asko direlako eta hor errepidea amaitzen delako, baina herri horiekin saiatzen gara bertze modu batez harremana edukitzen, eta beti geldituko zaie arantza hori, ez? Korrika guretik ez
ez da pasa, eta ez da pasako edo oso zaila da, baina, bueno, harremanak modu batean edo bertzean saiatzen gara. Ibilbideari dagokionez agian zaiena Nafarroa, ez? Izanen da, herri txiki asko daudelako. Nik uste du baietz, claro, ni gainontzeko errealitateak horren sakon ez ditute ezagutzen nahiko dudalako hemen, ez, sakondu eta ikusi nola iristen garen herri guztietara, baina erraten ari zute Iruña ez barkatu. Nafarroan oso zaila dela herri guztietatik pasatzea, ze hori, azkenean... Jende jakin dezan, ez? Bai, korrikak 11 egun eta 10 gau dira, eta oraingoz horrela izanen da, antolaketari dagokionez, nahiko lana ematen duelako. 15 egunera eramanen bagenu, bai, baina oraingoz 11 egun direnez, 11 egunetan daukazune aukera, daukazu denbora eta dauzkazun kilometroak egiteko. Hori da, horrek mugatzen du, ez? Orduan, askotan igual pasatzen zara herritik 3 kilometrora, baina ezinezkoa da. Jendeari kostatzen zaio ulertzea, ez? Baina nola, 3 kilometro dira, hori kotxez berehala egiten duzu, eta korrikare bai, baina horrek eragiten duena da dena atzeratzea, kilometro gehiago gehitzea, eta, azkenan 12 erditan ez litzateke amaituko sara esaten. Osan, zailtasun eta hitz egiten duela urte batzuk nahiko zaila izaten zen, ez? Korrika Iruñetik pasatzea, orain arraroa iruditzen bali mazaigu ere, aurten aldaketa antzeman duzue, babes instituzional gehiago daukazue? Bai, nik ezakite definituko nuke zaila moduan, zailtasunak jauzi bat eginez gainditzen baitira, ez? Sasi guztien gainetik, eta bar, ez? Bai instituzionalki eta bai baimenak lortzeko beti oztopo, beti, ez dut beti erranen, oztopo asko izan ditugu bain Iruñean bereziki, UPN agintean zegoenean, eta Nafarroan hainbat lekutan ere gertatu zaigu, oztopoa jartza dituztela, eta beti guk nahi genuena egiteko, edo paper asko egin behar ziren, edo bilera asko egin behar ziren, eta gehienetan, alternatibak zeratzen zituzten, ez, edo planteatu behar genituen guk, eta horiek ez ziren sobera gure gogokoak. Izaten alda egon dira debekuak, eta debeku horiek gainditzeko urratsak eman behar izan ditugu, ezin izan ditugu hainbat jai egin baimenik eman ez digutelako, edo, Dolorosarena aurreko korrikan oihartzun handia izan zuen afera horrek, ez? Dolorosak zera zuenez, prozesioa zuenez, guk aldatu behar izan genuen ibilbidea, ez? Eta, nik ulertzen dut, hori izaten alda zerbait, egiteko zerbait, baina ulertzen aldut, alde biak eserita, Dolorosako antolatzaileak eta gu gehiu dela, hori igual ordutegiak ongi begiratuta, dena uztargarria dela, nik ez dut erraten ez bata ez bertzea egin behar denik, ez naiz ni izanen hori erraten duena, baina aurten korrika hemen bukatuta, Kristauen ere data berezia da, badira zerak, ospakizunak edo, bai, ez, kalera ateratzen dira santuekin, eta ordutegiak ongi begiratu ditugu, eta ordutegiak ongi begiratu ondoren erran dugu, biak egiten aldira. Konponbideak halakoagoa ziren, eta horra noaia nolabait aldaketa somatu dela zentzu horretan, ez. Aldaketa honek ekarri dizkigu bilera gehiago, hori ez dut ukatuko, eta horrek lan handiago ematen dizu, baina ulertzeko eta gauzei konponbidea bilatzeko ere aixe errazago izan da. Borondatea dago bi aldetatik, ze guk beti izan dugu borondatea gauzak konpontzeko eta korrikak bere bidea izateko, eta somatu da, kasu honetan udalaren aldetik ere borondatea zegoela, eta topatu ditugu irtenbideak, batzutan izan da guk ibilbidea horrazten ari ginenean, ibilbide txoan aldaketaren bat egitea, trafikoa eragozten genuelako, edo isa arrazoiaren gatik, eta bertze batzutan izan da, bertze aldetik ere malguago jokatu dutela. Eta gero, uste maiazu, gero Nafar gobernuaren aldetik ere antzeko zerbait. Guk beti aldarrikatu dugu hemen, foruzainek ere berez hartu beharko luketela korrika segurtasuna mantentzeko, ze gu urtetan egon gara, egia da aspaldi bai bazegola foruzainak ateratzen zirela babesa erraten dute segurtasun babes hori eskaintzera, eta ematen zuen 13. korrikatik nik ezagutzen dudala ez da halakorik izan, igual oso puntualak izan dira hori ez, zainketa berezi horiek, eta aurten adibidez, aukera izan dugu bilera bat egiteko, Beamonte anderearekin ez ere ginen,
planteatu genion gure ustez foruzaingoek egin beharko lukeela lan hau, guk badugula ekipo bat, baina azkenean gu ez gara nor modu batean edo bertzean errepideak horrela segi, furgonetatik atera, jeitsi, moztu eta foruzaingoen laguntza ikusten genuen ezin bertzenazkoa, eta hala sortatuko da, urten aspaldiko partez foruzaingoa egonen da, errepideak mozten eta korrikari behar duen laguntza ematen, eta ez da dia izan korrikak bere gain hartzen duen afera, soilik korrikak, ardura hori izan da dia, partitua kasu honetan. Eta azkeneko alderdia da, alderdi ekonomikoa. Aurreko egunean edo ezagutu genuen parlamentoak kilometroa erosiko duela. Egia erran ez da lehenengo aldia parlamentoak erabaki hori hartzen duela, baina bai ematen duenagatik aurrera eramanen duena. Aurreko korrikan parlamentoak ere erabaki zuen kilometroa erostea, baina paperean baino etzen gelditu, aurten paperetik bai kontaktua izan da, kilometro hori erosteko tramiteak eskuratzeko tramiteak nola egin behar diren, eta berezia badu kilometro zenbaki bat, eta berdin Iruñeko udala, eta gero gobernua eta Euskara Bidearen bidez ere, ematen du kilometroren bat ere eskuratuko dutela barkatu. Apirilaren 9an bukatuko da Iruñan, asteburu horretan denetarik daukagu Iruñan, ze jai prestatu duzue? Sekreturik kontatzen ari duzu? Sekreturik ez duzue kontatuko, sekretu hitzak hori du. Nik uste dut azken egunari begira daukaguna da animatzea jendea etortzera, bi zentzurengatik batetik 2500 kilometro pasa egin dituen mezu hori entzuteko aukera izanen dugulako, hor sekreto izan den mezu hori idazlearen aldetik entzuteko eta gozatzeko aukera izanen dugulako, jende askorekin momentu hori partitzeko aukera izanen dugu, eta gero, ziur naiz, Iruñan antolatzen ari garen festarekin jendeak oso egun ona pasatuko duela, egun polita, eta gozoa izanen da, horre hainbat gune egonen dira, suposatuko duzuen moduan familiendako gune bat antolatua egonen da, bertze guneren bat igual musika bertze publiko bati begirakoa, herri bazkariare izanen da, eta Iruñan egon diren aurreko ediziotan Alde Zaharrean bukatuta, Alde Zaharrean giroa ikaragarria izaten da, musika 11 lekutatik ateratzen da, eta jendeak egiarran beti aitortu du ongi pasatu dela, eta Iruñak jendea hartuko du oso gustora. Noski baietz. Mi esker, Asier, animo, zeren baduzuen nahiko lan. Korrikasi arte, beraz, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.